Claudia Arias eta Patricia Gaviria, Aretxabaletako taberna berriko ugazaba berriak zarete. Zer moduz, lehen dodezik egun hauek? Muy bien, la Ondo, verdad. egia esan emozio askorekin. Nerviosas también, Urduri ere bai, baina oso pozik. muy contentas. Taberna jatetxearen ardura hartuta orain zuen egitekoak aldatu egiten dira, baina ostalaritza ez da berria eta taberna berrin bertan ere urteak daramatzazue, konta iguzue. Bueno, yo soy la camarera, llevaba 12 años. Ni zerbitzaria naiz, los anteriores 12 urten dueños. eramatzan aurreko ugazabekin, eta hemen gaude orain. Yo era de la cocina, también llevaba 5 años. Ni sukaldean aritzen nintzen, duela 5 urte hasi nintzen aurreko jabeekin. 12 eta 5 urte, urrenez urren, eta orain esan moduan negozioaren ardura hartzeko aukera izan duzue. Orain artekoak erretiratu egin direlako? Fue una sorpresa Sí. para nosotras porque nada, que necesitaba hablar. Izugarrizko sorpresa izan zen guretzako. Gurekin hitz egin beharra zuela esan zigun eta laneko edozer gauza izango zela pentsatu genuen. Eta hasi zitzaigunean esaten, beno, neskak, ikusten du zuek zaretela hemen egoteko pertsonarik aproposenak, gainontzekoek ere nahiko gaitasun dute, baina gazteagoak dira. Ikasten dabiltza eta momentua heltzen denean badoazela esango dute. Yo me voy. Nosotros ya más adultas. con Gu helduagoak gara eta etxea eta aurrak ditugu. Momentu horretan Patriziak eta nik elkar begiratu genion eta hemen zer pasada. Pentsatzen uzteko eskatu genion, baina Patrik esan zidan, ni bai, eta nik orduan, ni ere bai. Y ya Patri me dijo, bueno, yo sí. Y le digo yo, pues yo también. Zu Patricia bazen biltzan ideia horretan pentsatzen. Sí, porque Bai, urte asko direlako. yo media vida Bizitza erdi daramat ostalaritzan, eta nire etxea, nire aurra, dena dudala kontuan izanik, eta adinare bai, pentsatu nuen hauxe zela momentua. y Dudabarik lehengo ugazabak zuei eskaintza hau eginda zuekiko konfidantza erakutsi du, baina berarentzako ere suposatzen dut garrantzitsua izango zela era berean, ez da negozioak aurrera jarraitzen duela ikustea eta negozioa barrutik bizitako jendearen eskutik gainera. Hombre, primero pues salir adelante nosotras juntas, entendernos Patri y yo, que Aurrenekoa da gubiok elkarrekin aurrera ateratzea, elkar ulertzea horretan saiatu gara orain arte. Eta bigarrena da bera ere arro sentitzen jarraitzea honetaz, eraiki duenaz, urte luzez borrokatu duenaz. ha luchado. Y entonces esa es como la idea de nosotros. 1959tik martxan dagoen taberna da. Konta iguzu apur bat, nolakoak izan diren zuentzako azken hilabeteak, zer den beste aldean egotea zertzuk ikasi behar izan dituzuen. Es un cambio eso es drástico. O sea, ya tienes que estar Aldaketa drastikoa da. Eskarien, langileen, bezeroen, zerbitzuaren gustatu zaion edo ez zaion, halakoa ez duela nahi, dena delako menu berezirik baduzun, si yo no quiero esto, si a mí no me sukalderako zerbait eskatzea aztu bazaigu zer egin behar dugun, guzti horiei adi egon behar duzu. gusta, por alguna cosa se nos olvidó hacer un pedido Oso ezberdina da, orain erantzunkizun guztia Patriren eta nire gain dago. diferente porque ya es toda la responsabilidad encima de Patrillo. Lokala alokairuan hartu duzue, ez dakite inolako inbertsiorik egin behar izan duzuen, edo administrazio publikoaren partetik nolabaiteko laguntzarik izan duzuen alakoetarako. No, Ez dugu inolako laguntzarik izan, baina ez genuen. Ez genuen eskatu ere egin, ni pensé. baina ez dugu ezer egin beharrik izan. Taberna horrela dago, beti egon da horrela, eta aldatu dugun apurra guk nahi izan dugulako izan da, ez beharra zegoelako. que se necesitaba o así. Uste duzue, zuekin edo zuengatik izan ez balitz, taberna berrik, izango lukeela jarraipenik? Igual sí. Sí. Agian bai, edonok hartuko luke taberna hau eta jarraipena eman. Sí, sí, o sea, si no hubiéramos Bai, sido nosotros, bai. si Gu ez bagina eta edurne lehengo ugazaba prest egongo balitz besteren bati alokairuan emateko, bai. es un bar reconocido, Esker honeko taberna da eta herri osoak daki non dagoen taberna berri. ¿dónde está Bernabé? Eskerrik asko bioi eta ibilbide oparoa egin dezazuela. No, a ti, Sí. muchas gracias por venir. Zuri, eskerrik asko etortzeagatik, guaintzat hartzeagatik eta Patrizia eta bion ilusio eta proiektu handia hau laguntzeagatik. Proyecto tan grande de Patricia y mío, que es algo grande, o sea, yo Gauza handia da, nik uste dut eta alaxe esan genion edurneri ere, gure bizitzan inoiz izan dugun proiekturik handiena dela hau. Hemen gaude eta urte askotarako. bueno, y aquí estamos y como te lo dije al principio, por muchos años más.